Ne Andria eta Bixok hortixia joten gazenien kotxian ontzen ikusten du eguraldi honekin motua ibiltzen da, ikusten geha Bixok giltzea, holan, como las vacas al tren, horaxe giltzen gara esaten. Noizko, hau normalian motuan viajatzeko inbidiato minimiza. Ez da txun, nez ezerra eta honek hoteletan da, emoten dira, honek pasito eta horrek, arrapiñato. Behin maletak bere tokian ipinita, jantzi egin behar, baina ez da estetika kontua soilik. Segurtasuna eta bizitza bera dago jokoan. Espero dezagun material honen funtzioa eta kalitatea frogatu behar ez izatea. Eta gero, bizkarria. Lepoan, ha? Abetxu. Dabilen ari gertatzen zaizkio eta Josuk ere izan ditu erorikoak. Holan, jauziera esto, bat. Jauziera importantea bat. Ego nintzala, ba, hemen ego marka eta kaskuen esto bat. Golpe hau. Kasku barik, ba, zu ikusi zelakue izango zan. Hil. Ez dakidu. Eo txarra. Ante la duda. Baina hori zera. Bai. Erra kontue. Iska. Iska rara minuzu. Bai. Konzentra zinio oso politxeak, eh? Bai. Bueno. Bilboraino joan daiteke bai tren honetan, baina gu gaurkoan Orion jaitsiko gara. Joseba eta Hendika informatika ikasleak dira. Garraio publikoaren erabiltzaile modura Koldok aspaldian deskubritu duen tresnarik baliagarriena sortu dute bigazte hauek, mugitu.com webgunea. Amarrik bat egon dezue, proiektu honekin? Ba, harri digu, eh? Erabiltzaileak zen behar du, bai Joseba, osartuta. Hasierako herri bat hautatu eta bukaerakoa. Eta aplikazio web aplikazio honek kalkulatuko jo nundik anjun behar da. Bera, ibez guk egin duguna. Beasain aia. Beasain aia, ba, hamarretatik ordu bat eta. Eta hemen kalkulatzen dizu, nundik anjun ba, behar duzu Beasainetik Donostira eta Donostitik horia eta horiotik aiara. Hemen aukera guzti jartzen dizkizu Donostia juteko Renfe, daukezu autobus bat eta regionala. Doietan. Gero, Donostitik horia jundeik ezu tren hontan edo autobusen. Eta gero, horiotik aiara, landabusen. Eta honek, dana esu. Hori zure sorpresa. Bane, bane. Zu orduan hori egin duzu. Bueno. Guk eratzerako ja mugitun sartu zara eta horregat ibatzen ekin gutxi hori goiz pasa. Hoi da, beti mangatan leku egin behar da. Karo, noski, bazpare. Nik ez dakit nola inorreztan konturatu hori behar zala ez. Hasean izan zen igual, gu kanpoa juten geanen, igual pixka galduta aurkitzen, eta ez, egual ez dakiztu herri bat ekibesta eta nola jun batzun, egual pixka kanpoti bat horren jende hori, ba hemen aita mugitzeko zerraile publikoan egintzen, hori gero hamengo jendeko ari erabiltzea. Ikusten zen nolabait ere beharra bat zegoela, ez? Koldo zu baina ere abitzen bai, bai, bai. Amantza bai. Gabe, bai. Baina arte jendeak galdezke biltu zen. Jun behar zinen taberna batea edo estankoa galdezka edo horarioak ere oso zuten papel ziztrin batzutan gaizki pegatuta eta ezetasuna sartu zen. Etan behar. Eskolako lan bezala sortu zen, baina bere ala izan du oihartzuna mugitu.comek. Momentuz, Gipuzkoan bakarrik balio du, baina dagoeneko ari dira Euskal Herri guztiko ordutegi eta datuak sartzen. Kontu izango da, ba, trenen edo autobusen ematen duzun denbora horri etekin jantatzea, ba, ordenagailu portatil batekin, edo oain etxeak laizter domotikari esker, ba, labadora bat zure mobiletik martxan jarri ahal izango duzu, eh? Zu treneko denbora ez zukatzen, jentzada zu egunean bi ordu trenen pasabar ditu. Baina horrein gaizte egiten barriz. Ba, modernidadea, labadora trenetik, claro, horrek gara matza tren azkarra, abiatu handiko trena. Bai, bai, bueno. Aurea jarri lehik abiatu handiko trena. Bai, azelera aurea sartu eta jo, konek tarra egiten du. Hone dauzka egun da piko urte, eta ze berrikuntza indira, ba, gutxi. Aure berritu beharkoa. Esan nahi dut, ahatxeten dana gastatu behar dute, Renfe berritzen, Eusko Tren berritzen. Kontzentraziorako bidean, lehenengo geldialditxoa motoklubean. Josu eta bera bezalakoen bigarren etxea da hauxe. Zer hori? Txitsas. Txitsas, eh? Ikusi, honek urten dira.
Ahi ba, gizok. Claro, lana ez dala eta bestia, ez da lehen no reposanen lehetuko, vale, bueno. Eta ikusten dut, amen, bai, vieja bat... Bai, viajia gauzera, recuerdo viajia. Claro, zuke asko ibiliko zinen, ez da? Bueno, ni viaje nausixena, kabo norten egon nintzen. Ah, negozian. Bai, zelan? Noruega, amos mila kilometro. Amos mila kilometro? Bai, baina geixena, enbendikara, blaunilla eta laureun dapiku da, bakarrik, enbendik kabo nortea. Gero fiordos guztitik jetxi gindia, bai. Recuerdo asko, eta anedota be asko. Ni akordatzen eiz batian, junginean Burgos herri txiki batea konzentrazioa. Eta ia goizeko ordu bixetan da, eta geure grupoko bat nausixena, eta betera nuena, erdi kaskauta zeuen ja. Junginean motora, eta bera, geizten da, eta atzeko erroberia desinflauin zuen. Eta gu, hau zeik hartu zeban, desinflauin zeban, hartu telefonua eta gruai eskatu. Oie, que se me ha pintxau, llévame al pueblo de alau. O sea, que